Greziako eta Erromako mitologia pixka bat ikasi duenak, badaki han jainku ugari zirela. Maitasunaren jainkoa, ardoaren jainkoa, itsasoaren jainkoa, ekaitzaren jainkoa. Beren arteko borrokak zituzten jainkoak, eta gizakia bere zerbitzura soilik nahi zuten jainkoak. Guk egiazko jainkoa gurtzen dugula etortzen dugu, baina gure jainkoa gutaz, gizakioz arduratzen den jainkoa da. Jainkoak ez du gure zerbitzua bakarrik nahi. Jainkoak aurrena bere burua eskaini digu guretzat. Bere semea eman digu. Eta seme horrek gizakien artean egin zuen mundualdian, bere bizitzan, lehenengo behar zuenei jaten ematen erakutsi zigun. Hainbat alditan. Ogia behar zuenei emanez. Eta bere azken aurreko egunetan afari bat ospatu zuen. Israel herria esklabotzatik askatasunera igaro zeneko ura gogoratzen zutenen festetan juduen Paskoan. Eta han, bera eman zitzaigun jateko. Eta aurretik esana zuen, Kafarnaungo sinagogan gero ulertu dugun mintzaldi hau. Ni naiz zerutik jetxitako ogia. Ogia hau jaten duenak betirako bizia izango du. Izan ere gizakio batzutan beharra izaten dugu gauza konparatzekoa, ona eta txarra konparatzekoa, gorputza eta arima bereiztekoa, zerua eta lurra, baina gu gorputz eta arima bat gera. Ez gera bizati, gure gorputzak arima du, gure arima gorpua. Eta Eukaristiako ogi hau hartzen dugunean, Kristo piztua gugan txertatzen denean, nolabait lurrean bizi gera, baina zeruzati bat sartzen da gure baitan. Ez dira gauza bereiz daitezkeenak, naiz eta egun batean zeruan jainkoarekin era bat egingo degula uste dugun, baina ez gaude hain urruti. Aldare honetan orain Kristo etorriko da. Ogia eta ardo hau bere gorputz eta odol bihurtuko dira, eta guk hartuko ditugu. Eta Kristo gugan sartuko da. Eta gugan uzten badiogu. Bere biziaren indarrak barnen muinetaraino sartu, eta bera bezala bidaliak izango bera behartsuei jaten ematera. Lotuei kateak askatzera. Ezin duen lokarriak austera. Gaur, ez aurretik esan zaigun bezala, Karitasek bere jardunaldia ospatzen du. Ze egun egokia, Eukaristian Jesusi begira gauden eguna, behartsuak gogora ekartzeko. Ezin da Eukaristia ospatu behartsuak ahaztuta. Eta aldi berean, kristauok Eukaristian hartzen dugu indarra behartsuen zerbitzari izateko. Hori da modu bakarra, ez dago besterik. Ezin dira bereizi Eukaristia eta behartsua. Ospa dezagun gogoz eta senti daitezen bidaliek.